Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Bueno, Amets, beste aste batez hemen zer moduz azkenengo saiotik honea? Ondo zabiltza, gustora, ondo? Bai, atope egia esan. A tope zabiltza? Bai, ezin gelditu, batzutan lan pikoak, oso piko, diga, tipo Everest da ridikuloa, honekin konparatuta, baina haure bai pasako dugu. Bai, ze mozei zehara ematen guzti hau, ze ez, bai, dudik optimistaki esaten dugu, baina, bueno, agian ez da horren optimista egoera. Edo bai? Nola da, euskeraz nola esaten da gustoko bidean aldaparik ez? Vale. Ba, desmostratu dut ointxertan, ensaio empirikoz, hau ez dela beti egia. Ez da legia. Bai da egia, gustatzen denean iten eta bai da nahi dudan zerbait, eta sartzen naizen, gustuan gatik egiten dituena, baina gauza guztiak batera elkartzen zaizkizunean, eta 24 orduak ez nituzunean, 27 ordutara luzatu, ordua gutxitu berdira, nekeak arrastaka eramaten zaitu tokitara, kafiak, bosgarren kafetik aurrea, ja, esageratzen nahi naiz. Bai. Badago punto bat dela, mesedez, jazta, asteburua, 12 orduko loaldia, Bai. eta horrekin pozik. Ados, edo agian baitare lan baldintzako betu erdia, ez? Igual. Iote, ezagite? Bai, kalitate, baliabideak, gauza guztia, bino horretaz aparte, behintzat oain, bere alakotasunetik, benetan berdut, alarmarik gabeko gau bat pasa, eta esnatu gorputzak nahi dunean. Ja, nahi gertatzen zait, behin oitzen ezenean olako bizitza estresante eta askeroso batera, ostean zaila egiten zaitela alarmarik gabe berandu esnatzea, osea, 4 edo 5-6 ordu asko jota eginda, batean gorputza esnatu egiten dela, eta gaina aktiboki esnatzen naiz orduan da, como, orain hemendik horaz zer egingo dut. Nik, bitu, goizetako insomnia ez dut izaten. Goizetako insomnia azten dena, goizeko 8 esnatuta aktibatu, nik, lortu ez, pasatzen posibilitzen dena da, goizeko 7 arte ez lo hartzea, bino behin lo hartzen baldin badut, geho ja luzatu dezaket eguerdiraino nahi badut, normalian ez dut iten, ze aktibatzen naiz eta gustatzen zait goiz esnatzea, bino berez gorputzak ez dit hor limite bat jartzen. Ja, neri gertatzen zait zure antzera, goizeko 8etan lo hartuz gero ja, orduan bai egiten dutela lo, oso berandu arte, baina bestela, gaueko 12 orduetan sartuta, normalen 7ako ja oso esna duten da justo trajin guzti honengatik. Bai, nahiko terrible guzti hau. Gaurko kartaragoa zuzenean, esango nizuke, ez handik ez ben, gaurko karta da Emperatriza, eta nik ez da sartuko baina. Esango zenuke energia horrekin zaudela, eta abixatu dizut, galdetuko nizula galdera, hau egingo nizula, hasi horretik gidoien errepasoa egiten gemiltzanean. Daukazu energia hau? Osea, energia hau izango dut, etxea iritsi eta sofan, nire gorputza nabaitzen dutenean nola zehatzen den, erortzen den sofan gainean bere pixu guztiak eta sentitzen denean nire gorputza hor, orduan bai. Bale, orduan izango duzu energia. Bai. Oso ondo. Bueno, hain autogaldera bat ingo dela, Egoitz, eta zuzer modu zaude? Nik galdetu behar nizu, baina hor metraieta bezala. Ta. Jesus, bale. Eta geho gaintikan pena ematen. Eskezkezu galdetzen, no seke. Bueno, autogalderak ingo ditut. Horrekoan autozitez hitzaiten ginean, batian, hain autogalderak. Egoitzer modu zaude banion gino, esan uste baino estresatuago, oan dela demoratxo bat, ez asko, kafe utzi nun, eta nik uste nun nire estres iturria izango zela, eta orduan hortik aurrera jada ez nula izango inungo problemik eta bizitza ez zela gainetik pasako apisonadora moduan. Baina, amigas, ke ba, ez, bizitza bea da, ez da kafea, bizitza bea da insomnioa eta ansietatea eta estresa sortzen duna hortaz, ez dakit, esan dakoa, lan baldintzak bizitza duin eta hoben bila jungaitezen, hortarako baitare greba egin dezagun, azaroaren 30 bezala, egin dezagun greba feminista zaintzen alde, eta zaintza sistema publikoaten alde, ze haure bada, zaintza sistema batek jaso barko luken zerbait, bizitzak duintzia, zentzu honetan ere bai, hortaz, horren alde atope. Saio gazteko. Bai, holaxe, gaur igual baten bate gehiagotako dugu, ez dakit, ikusiko dugu, martxaren gainean, ez? Bai, como reinas edo emperatrices. Como emperatrices. Hasiko ordun saioarekin? Hasikoa.
entre tanto frenesí, pienso en ti y entonces lloro. Errekaren dirdira koloredunak, mendiko animalien solas eskutuak, itxaso barearen isiltasunak, lasaitasunak, gure besoetako hileak tentetzen dizkiguten usain, soinu eta bistak. Ernaltzen den hazia, zaintza, mimoa, sexualitatea, gorputzaren plazerrak, partekatutakoak edo bakarka, gorputzaren izaera sakratua, babesa eta izaintza, segurtasuna, etxea. Baina baita, handitasunaren neurri gabekeria, desira apetatsuei uko egiten ez jakitea, aldaketa eta maileren aurreko haserre mingotxak. Handia da natura, ederra, baina beldurgarria ere bai. No sé muy bien dónde ir, siempre me ha importado poco. Me he comprado un souvenir, por si luego no hay retorno. Y esta noche pienso en ti, creo un altar porque te añoro. Bakizu, kanta hau, eunginean adosten zenekin, ze kantakin hasi, nik esan kanta honekin hasi berdugu Emperatriz deitzen delako. Por lo obvio. Eta, bai, eta ordura arte entzunanekan behin edo bitan, eta izan zen, bueno, bale bai, osongi, eta erabaki genuen momentutikan, ez dakit egunian bitan entzuten dudan, eta gainean jartzen dut YouTubeen dago La Gallery Session, eta ikusten dut Rigoberta hor bere koroakin atzetikan, aleluia, aleluia, eta da, en plan, bitu hor bai konektatzen dut asko, en plan, Emperatriz energiarekin. Vale, ados. Ez barkatu. Ez, eta esan behar nuna zen, gure arrazietako bat, hemen Emperatrizan kontua bai, kontua ez, izan zela, venga, guazen, Emperatriz izena jartzea. Ze hor zalantzak izan genitun, nola deitu, gure karten izenen euskalduntze prozesu saiakera hausnarketa honetan, bai, pein eluiarren bilatu genuen, eta badirudi Emperatriz onartua dagoela, euskaltzendiak baietz esaten duela Emperatriz. Bestera igual berdin zitzaigun, hori ondo sonatzen zigun eta jazta. Ez, ongine saiatzen, ze beste izen eman dakiokegu ez, porque azkenean espainolak daukan goza bat da, lanbideak eta ez, bestelako figurak ditula feminita maskulinan, euskarak ez, orduan aktore balio du esateko aktore gizon, eta bai emakumeak. Hortaz, zan gurea zen, gure gaurko emperatriza ditu beharko genuke emperadore. Karo, urrengo karta ere emperadorea da. Orduan nola desberdin du ez, gaina oso energia desberdin dauzate. Biak badituzte bat elementu komun, gorpuzteren eta bar, baina desberdin du baretu, ze bata eta bestea oso ez, bateko eta besteko dira, hau da, batek naturarekin zer ikusi dauka, besteak gehiago kulturarekin, daiturarekin, orduan eman genuen izen bat desberdindua. Eta esan genuen, aizu gabira, igual, espainolak zentzu honetan, eman dakiguke tresna txiki bat dela genero marka hori mantentzea, eta esatea eizu. Hola, jarriko dugu. Bai, gure izenak, berri zendatze ze honetan, esan genuen, batzutan igual bai behar da. Eta ez espainoletik, esan batzutan agian bai behar da bueltate emateatik, edo igual tarota dakarzkigun izen batzuk mantentzea. Bai, kontua da, niretzako hemen, generoak bai dula pixua, eta justo da hola ez, kontraposizio bat emperatrizaren eta emperadorearen artean, eta hoi diluitu edo lausotu iten zen izenoik entzen baldin magenion, ez? Beste ideiak ziren Amalurra, Pachamama, hor bi arazo genitu, alde batetikan, genero zea, ez? Desberdintasun hori emperador, emperatriz desagertu iten zela, eta bestetik ere basartzen gena pixkaten plan, ez? Gero, oan esan dezula Amalurra esatea badagola euskarazko tarot bat. Lortuko dut ziurrenik. Aurrekoan Josebak bidalitzean arrazitxo bat lagun batek badaukala. Zarra esaten zu? Bai, euskarazko... Taroka ez? Ez, taroka ez. Tarot bat 80 markadakoa. Bai. Baina hor, izenak bai egiten dela nahiko txo aldatu. Baina, ekarriko dizuet eta ikusiko ez dute ia zertan ez desberdintzen dena, ez izten ematen zizkioten. Alera esan dakoa, guk erabakien noni emperatriza deitzea, eta alaxe mantenduko dugu emperatrizarekin. Gaurko segirako, zer gehiago izenen kontuarekin? Izenak orokorrean asmatzen jongo askotan, ez bali mazizkigu balio, esan nahi dugun horretarako, eta hortarako ere ez dako hau inungo mugarik. Bai, eta batzutan estetiko izango da, batzutan badaude etorriko dia karta batzuk eta esango dugu, bino batzu
erantzuna euskeraz oso itxusi gelditzen da, nahiz eta izen bat egon horretarako. Orduan, Adibidez? zintzilikatua. El colgado dago, ez? Bai. The hanger. The hanged one. The hanged one. Bueno, hori. Horri buelta zintzilikatua, eman bueno, zintzilikario ez? Hori da belarretako. Ez, zintzilikario ez. Ja, ez da, buelta eman borke du. Gero estatzuk mantendu, gurdia eta lakadak. Noski. Ez? Edo, Bai. fortunaren gurpila, ez? Zoriaren gurpila. gurpila. Hori oso polita da. Bai. Zoroaren gurpilarekin baitara da. Itzjokua. Bueno, vale, gaurko karta. Ez, sartuko da ontara. Da magizu denboratxo bat ikusten ere bai, eta ikusten ez daitu zuenan, zat, urrengo deskriba pentsoa. Nire kontu, zure kontu, nini joa. Bueno, gogoratzen zate, lehenengo karta zela persona bat, zijoala mildegira, bigarren karta dago, bat karta aztia dago persona mai baten aurrean, bigarren karta dela Amandre Gorena, gogoratu. Da, emakumea dagoela eserita zuzenki tronu batean, ez? Oso dikotomikoki ez, bizuta beta bar, atzean doka tela bat eta atzen itxaso baten arekoa. Bien, orain, gatoz, beste, ikustelen maztu jazteko eta ben, dago figura bat, gorputze aldez eserita, eta dago loredun, soineko edo tunika handi batekin, da persona bat, nik esango nuke, femenino ulertu datekela, baina hemen baitaren nahiko androgino ikusten dut, ez dakit. Zuk esan gaizu, ez, da galako energia femenino eta guzti hori. Baina persona itxuraz pixat androginoa, da emakume itxura gehiago du, baina bueno, ez dago androgino, koro batekin, lore batzu dituna txuriak, atzean dauka baso bat, eta bera dago eserita, eserleku baten zein ditun kuxin gorriak atzean, eta azpien dauka, feminismoaren ez, feminitatearen simboloak asuntan, ez? Venusen ikurra. Venusen ikurra, hain zuzen, hori da. Eta horrean gari soro txiki bat, edo bentsate gari ale batzuk ikusten dira. Eta bera dago bakulo txiki batekin guri begira, bai? Hori da kartaren deskribapena ikusten ez zabiltzaten ikusten ez zabiltzaten entzat. Ikustarraza da, sartu YouTubeen edo Piertuben, eta bertan ikusiko dituzte. Noski, sartu mesadez. Hortaz, behin irudia eskribatuta, zer esaten digu irudi honek? Nik irudian deskribapenean bi gauza dituko ditut. Lehenengo, eserita dago, akoltxatu ikusten den sofa batean, komodoa da, da gustora egon zaitezkeen eserleku bat, eta lasaia dena, ez? Disfrutatzeko edo plazerrekin lotuta dagoen eserleku bat. Eta bestetik daukagu ere mankortasuna eta erreka bat ikusten da atzian, ez? Urjauzi batekin. Urjauzi bat. Claro, gero berandu gatoren kantakin bortura txobat, pixkatola librea, genuen. Eta honek guztiak azkenian bai gariak, bai urak, esaten diguna ez, pixkat zer ikusia du, emariarekin, ernaltzearekin, erditzearekin, sortzearekin, eta zentzu material batean, ez? Existiz den ikutu daitekeen lurrekoa den zentzu batean. Gatoz, batetik eta bitik eroak ezagutu ditu energia maskulinoa eta femeninoa, ekintzailea eta rezeptiboa. Hemen parentesi bat, Amandre Gorenetik egon ez bueltak ematen karta horri eta zenbat metafora inditezken itxasoarekin. Osea, Amandre Gorenak atzean daukan itxaso horrekin eta itxaso hori, gure bizitzara ekarrita, diot, itxasoren sakontasuna sortu daitezken, sakontasunan zer dagoen ezakiteak sortu dezaken ezin egun edo beldur hori, inmensiadaren hori ez, emozio, bueno. Gero eta berago, gero eta ilunago. Bai. Oso karta interesgarria. Ez maz, Mejillon Tigrerekin gaina gero, Granadinarekin eta eukien un jolas txiki bat, eta uste hor ja esan ea borobildu zen. Borobildu genula. Hau sartu harko litzake taroteko liburuetan. Gugen genuen hausaketa txiki hau ere bai. Izten dut parentesia. Bale, orduan, iritsi gea, eroak ezagutzen ditu, energia maskulino eta femeninoa ekintzailea eta rezeptiboa, baina dira gehiago ideiak bezala edo egoteko moduak bezala, ez? Eta orain ja ezagutzen duna da lurtasunarekin lotuta dagoen feminitatea ikutu daitekena, aragiztatua dena, ez? Eta hain zuzen ere, Amandre Gorenak ez barkatu, Rigobertak, gure Rigoberta partikularrak, emperatrizak, esaten diguna da, orain datorrena dela ernaltzea eta lurrean sortzea, sorkuntza hori erditzea nahi baduzu ere bai. Eta hain zuzen ere, numerologikoki uste dut, interesgarria dela, 3 dela. Eta 3?
tarotak esaten duena da, lehenengoa dela potentzialidadea, bigarrena dualidadea, eta hirugarrenetik beste guztia sortzen dela ja daukagu irukia, egitura, eta egitura hartatik ja eraiki daiteke beste edo zer. De hecho, numerologikoki ere bai, bat bi hiru hori mantendu daiteke ostean urreak irakurtzen dituzunean, bastoiak, kopak, ezpatak, eta esatea dela zenbaki estableena, osea, ez? Sortzen duzunean baita ere iruki bat da ono poligono estableena. Zuk badakizu kojo gelitzen ez den aulki bakarra dela 3 hanka dituen aulkia. Bueno, Ez dut zinez tiki ingo. Datu hau jakin beharrun eta eskerik asko amets. Zure bizitza aldatu da. Bai, aldatu da, eta emendikan horrea zabaldu egin zea datutxo hau. Mi esker. Bale, zer energia, osea, ze ezaugarri izango genuke ditula, amalurraren kartan egola, sintetikoki, bai? Botako dut hainbatitz, zuk esan dizunak, como nolaite, geratzeko, ze ezaugarri ditu karta honek? Bale, kartan ditu, oparotasuna, femeninotasuna, hemen esatea femeninotasuna ez ulertzea zentzu, genero zentzu batean, hau da, gorputz zehaz batzuei lotu da, baizik eta zentzu, genero adierazpenari begira dagokion zerbait moduan edo ez, nolaite, oain liatu gona ez amets. Nere ustez, Bota. espazioa okupatzeko modu bat, ez femeninotasuna, Ez que ez du nuke esango ez da genero adierazpenekin zer ikusia du nik oso genero adierazpen maskulinoa izan dezakezu, eta... Ez diot, esan nahi nuna zen, osea, femeninotasuna hemen esaten dugunean, aurreko saioan hitz egin nunakin lotuz, diela estereotipikoki femeninotasuna, osea, femeninotasunakin lotutako ezaugarri multzo hori, baina ez dela gorputzekin hori da, jazta hori esan nun, eta nire buruan korapilotxo bat egiten. Gehiago, pasioa, sensualitatea, sedukzioa, aragiztatzea, emankorra, fertila zentzuan, maternala, konfiantza, berastasuna, lotxagabetasuna eta impulsibitatea. Bai? Bauz ondo, listo. Hori esan da. Beste kontu bat. Bale, esan dezu, lehen energia personifikatu dela, hau da, gorpuztuan energia bat da, eta alderatze bali badegu Amandrearekin, Amandre Gorenak zeukan energiarekin, honi dauka, Amandre Gorenak ez zaukan gizatasun eta pasioa. Bai, aurreko zen asko ze aseptikoagoa esango dugu, ez? Eta hau da, asko ze, ez? Osea, gorpuztu dago eta dauka gizatasuna eta pasioa. Bai. Ez dakit, oain sartuko gara mitologian, kanta eta gero sartuko gara mitologian, nik mitologia zitzen nahi dut, bino... Ba, guazen, abestira guaz eta itzen ezago mitologiaz. Ederki. Venga. Ba, errekak eta lotuta, sartuko gara... Abestiarekin. Río verde, río que ten tantas flores, tantas como río elevado. Así son os meus amores. Do outro lado do río, ou vin cantar e chorei. Eran os meus amoriños, polos que tanto cantei, polos que tanto cantei. Ai, a la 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 la. Ondas dira erba que chei direr darei un abrazo do meu ben querer, da miña vida. Ondas dira erba prenda querida. Do outro lado do río. Bueno, ba, kontua da, aurrekoan ez genuen atalean bertan esan, bino gero bai, sare sozialetan publikatu genunean, claro, gu sartu ginen, eta esan genuen ekarriko genula gainea. Granadaren kontuakin hasi ginean aurrera tatzea, esan genuen zen ez ginela gogoratzen Granadaren kontua nundik zetorren. Orban, claro, gero jun ginen etxea, de hecho, lehenengo Mejillon Tigrek esan zikun, bilatu dugu, eta idatzi ziguten, eta gero bestia esan zen, bueno, pues, hau ja sartu behar dugu eta azaldu behar dugu, orduan, sare sozialetan zabaldu genunean, jarri genuen azalpen bat, igual denek ez duzutela ikusi, eta kontua da, Granada dagoela lotuta Persefoneren mitoarekin. Hemen, gaina oso mito interesgarria da, Persefone zen Demeterren alaba, eta, bueno, hasiera batean beste jainkosa mota bat zen, uztarekin zerrikusia zuna, edo zaintzarekin, nekazaritzarekin, baina kontua da, Persefone eta badakizuten nola dezien gregoak eta beraien mitologia pixkatola matxistak, digo, eta erabakitzen du Hadesek Demeter ez barkatu Persefone, Persefone da alaba, Demeter dama. Persefone baitzea eta lurrazpiko erresumara eramatea.
Zer gertatzen da hor? Demeter alde batetik bere ama sartzen dela kriston depresioan ezakizzer, eta orduan Zeus dela Persefoneren aitak konbentzitzen du Hades lurrera buelta dadin. Zer gertatzen da, badagoela lurrazpiko infernua ez da. Inframundua. Bai, inframundoko fruitua jaten baldin badu, lotua gelditzen da betiko inframundo horretara, ez? Eta orduan, hemen daude bi bersio, batzuk esaten dute Hadesek engainatu egiten du la granada jateko, eta beste batzuk esaten dute Persefonek onartu egiten du, osea, eta granada hori jaten duenean gelditzen da lotuta mundu horretara betiko. 3 hilabete urtean egon behar du hilen munduan, hilen sekretuak zaintzen. Horrengatik, 3 hilabetez Persefone dagoenean hildakoen munduan, Demeter bere ama da triste, eta ez dugu uztarik, ez dugu, eta negua dator. Osea, urtaroen mitoa da. Hoi da. Eta aldi berean, granadak simbolizatzen duna da, Persefone bueltatzen zenean, gure mundu argitxura, kontua da, ezin ditula kontatu berez, ez beheko munduan gordetzen diren sekretu misterio guztiak. Eta hortik dator, inkonsientea, horrentzea, oiala tapatzen duna inkonsientea eta eta bera da zeindaria nola baita esateko. Bale, Jarritzen dut? Bai, Demeter da ama, eta Demeter kasu honetan izango litzateke emperatriza, orduan indezakegu ez, metafora bat edo konparazio bat Demeter eta emperatrizaren artean. Eta Demeter amalurra da, orduan amalurrak esaten diguna kasu honetan ez, da ez bakarrik zesan dugu ez, zerrikusia du asko ernaltzearekin, eta ez da bakarrik ardunaldiarekin, erditzearekin eta edoskitzearekin lotzen den prozesu fisikoa bakarrik, baizik eta amatasun kontzeptua asko zer ezabalagoa da, eta da asko gorputzaren kontzientzia, materializatzen den horren kontzientzia, eta barne esperientzia, gorputza aurkitzea, zaintzak merezi dituen eta baliotsua den ez gorputza zaintzea, mimatzea, eta orduan natura horrekin errotua nolabait esateko ez, sentimenak eguneroko bizitzaren plazer simpleak eta sentimendu horiek ez apreziatzen jakitea. Orduan, honek egiten gaituna da lurrera konektatu, gure esperientzia, munduko esperientziara konektatu, beste lehenko ginateke den guztian, buruan, abstraktuan, ez, bai aztiak eta bai amandregorenak eramaten gaituzte, lurrekoa eta aragiztatu ez den esperientzia batetara. Beira bat, buruan bizitzera denbora guztian. Basibantez, idei munduan eta hauekin kanbio, gorputzera gizten gaituzte. Hau da, leheneko komentatu dizute gideen errepaso, baina hau da, terapia basibante landu nun edo lantzesatu nintzen zerbait dela ez zaite bizi munduan, eta hori gaina, gehiegi pentsatzeak ez, baitare, pentsatu katastrofikoa ez, eta estresak eta guztio sortzen den egoera hau, hori da, erabateko deskonexioa dakazula gorputzetik eta hori baita landu barren zerbait, ez, como, bale, pues, leheno baldin gauden energia oso mental batean, orain jaisten ga energia asko zen korporalogo batetara, ez? Bai, eta izan daiteke mentala, bai, edo emozionala, ez? Ez dakit ez da aragiztatua. Eta lehenokoak. Eta emperatriza da aragiztatua. Eta hemen dago gauza bat dela, esan dugunean sexualitatea, esan dugunean beste guztia, batzutan oso modu itxian ulertzen dugu guztia, eta nik bakara Whitner dela idatzizun What the fuck es el tarot, eta oso guai dago, nahi duzutenak hasi honen inguruan pixkat kuskuseatzen, oso modu ulergarrian eta milenialentzako den ez hiztegi batean esplikatzen duna, eta beak esaten duna da emperatriza izan zaitezkela ere pijama jantzita pizza bat jaten etxeko sofan. Orduan da, zure gorputzarekin gustora eta gorputzaren kontzientzia eta plazerra sentitzea hortik, ez modu super prestatu batean eta sexy normatibo batean, baizik eta besterik gabe gorputzaren kontzientzia eta eta horren plazerra zentzu horretan sentitzea, ez? Bai. Orduan, oso energia bai duz lotura handia, ez? Nolabait esateko zikloekin, natura daukan denborarekin, sortzen diren gauzekin, orduan amatasun sensazio izan daiteke adibidez batzutan gertatu izan daiteke zuk proiektu bat daukazula eta proiektu hori erditzearen beharra, ez? Hemen sortzaileek askotan sentituko dute zerbait kontatzeko behar eta horrek forma hartzen du bere denboran eta eskatzen duen moduan. Eta horrek zerikusi handia dauka, ez? Enperatrizaren energiarekin. Nik oain eskatuko izut jartzeko Species Taroteko emperatrizaren karta. Urrengoa? Hau. Eta hemen esplikatzen diguna da, batez ere gero alderatuta asko emperadorearen kartarekin,
zer den ez enperatriza da. Enperatriza da natura bere osotasunean nola sortzen den inorren laguntzarik gabe, sortu behar duelako, sortuko delako, eta berriro, ez, jaioko ernaldu eta ziko delako udaberri bakoitzean, animaliek, ez, jarraituko dutelako bere bizitzako zikloa, eta horrekin guztiarekin du zerrikusia. Orduan, bai da oso energia indartsua eta dena hartzen duena, eta plazentero, uste dut, plazerrarekin solotuta dagoela, baina baditu alderdi txarrak ere bai. Orduan, alderdi txarrak dituena dia, noski, taroteko karta guztia dituzte alderdi txarrak, bino hemen daukana da ez, nolabait esateko ez jakitea energia hauek kudeatzen ez, daukan plazerrarekiko lotura edo gehiegizkoa izatea, ez jakitea nolabait esateko erresuminez betetzen da askotan ez, bizitzan aldaketa datu zenean, lleva, mentu bizikleta, jazta. Eta orduan, hor dagon apego kapritxosoa, haserre oso mikatzak gauza gertatzen direlako eta ez jakiteko ez, separatzen, zikloen itxierak ulertzen, eta izan daiteke, natura den bezala ez, izan daiteke batean oso basatia eta oso kontrolik gabekoa, uste du gaina hitza dela kontrolik gabekoa ez, ederra, bino suntsitzaia izatera iritsi daiteken energia bat bere alde iunean edo negatiboan. Amaitz, nago zuen zuten eta nago enbelesado. Ja. Bai, oso gustora zuen zuten. Esan zerbait. Esan zerbait. Esango dizudana, gehiago. Ninez, igual, ezaguarrik ekarritu, ez? Como, ez ezaguarra dauka hau eta bestea. Zuk esan dezunarekin lotuta, ez? Hori, natura daukan energia hori bai jasotzen dela hemen, eta ekarreten beste ezaguarri bat da, nolabaite, esaten dela, enperatrizaren figurak energia honek nolaite personifikatzen denean ez, bihotzetikan egiten dura ez, como pasio eta bihotz hortatikan. Eta ontasun hortatikan, karo, hori bihurtu daitekela ere bai erreakzionari izaten eta arduragabe izaten, hau da, energia horrek berak bultzatzaitezkela leku hortara ez. Eta ere batu ezun beste elementu bati eutxiz, eta igual hasieran ez, esplikatzen hasi zenen epatuen elementuetako bat izan da, nolaite badaukala, Persefoneren bite horrekin eta badauka amaren energia hori ere bai, ez? Badirudi badukala hor bueltaka. Eta hemen, esatea, kontu zibitzeko badirudi batean karta lotzen dela amatasunarekin eta amatasunaren bueltan dauden hainbat elementurekin oso naturalizatua ditugunak ez, dela sortzen den binkulua, pegoa, dela edoskitzaren baitan sortzen den harremana, edo ez? Baten sentitzeazuk agur bat erditu izanagatik harreman erabat misteriotsu eta magikoa daukazula erditu ezun persona horrekin, eta justu energia hori ez dela, edo energia hori ez dula jasotzen kartanek, bai elementu horiek, baina ez personifikatuak, esango dugu behin eta berriro, aparte guk ez dugulako sinisten elementu horietan, eta ere baitare, usten dugulako binkulu horiek denak ez daudela gorputzeatz batzuetara mugatuak, ez? Eta hain zuten kartanek hitz egiten du elementu horien inguruan eta ez gorputz zehatz horien inguruan, ez? Amatasun zaguarri edo, ez? Binkulu oso berezi ez, magiko ez, baina ez hainbeste esentziatik anotazen binkulu horien inguruan. Bai, niretzako tarotak daukan gauza oso interesgarri bat eta hausnarketarako oso baliagarria dena da, olako sentimendu potoloak eta bizitza aldatzen diguten sentimenduak modu poliedriko batean erakusten ditula. Eta askotan gertatzen dena, ni hau, bere garaian gaur egun ja ez ditu bideoak iten, bino YouTubeen iten zituen tarotaren inguruko kartak, Katie Flowers, eta beak esaten zuen nazkatua zeola, kart baraja berri askotan, moderno askotan, emperatriza simbolizatzeko erabiltzen zuten irudia berizela emakume bat haurdun. Eta esaten zuen. Izatez, hemen ere, ez. Eta This Might Hurten ez dare. Ez dago. Eta jarri pixkatuain, This Might Hurt. Askotan gertatzen da. Bai. Eta beak esaten zuen, askoz ere sakonagoa da, eta askoz ere poliedrikoagoa da, eta garrantzitsua da, tarotak ematen digun tresna hain zuzen ere da, eske hau, energia hau bizi daiteke modu askotan, ez? Eta oso, klaro, gu ez gehan horretaz hitz egiteko ezin dugu aurdun gelditu, orduan, bino, ez? Askotan, eta Katie Flowerseko esaten zuen, ez? Emperatrizaren esperientzia bakarrik amatasunera mugatzea,
oso arriskutsua izan daitekela, ez? Eta bizi daitekela beste modu askotan enperatrizaren energia. Noski izan da ere, amatasuna ere, lotuta dagoela enperatrizarekin, ez? Hori ukatu gabe. Noski, bai, ados. Nik adibide bat jarriko dizut gero, gaina enperadorearekin alderaketak ingo ditugu, eske karta batzuk eskatzen dute, bai ala bai, konparazioak egin behar izatea. Hau da, Aztia eta Amandregorena genitun bezala, bestetik daukagu enperadorea eta emperatriza. Orduan, hor daukaguna da, adibidez, konparazio bat ikusiko du gero musikarekin eta artistikoarekin nola esan dugunez, ernaltzen diren gauza direla, bestetik ere, musika ulertzeko eta sorkuntza prozesu ulertzeko, adibidez, nik emperatrizarekin asko lotzen dut Silvia Pérez Cruzen egiteko moduan, nik elkarrizketa batean entzunien nola ez zen, berai ateratzen zaizkion gauzak eta impultsotik eta ez tripetatik, barrenetik ateratzen zaion modu bat dela, eta nola junden bera integratzen bere prozesuan intuitiboki eta esperientzaetatik abiatuz, bulkada horietatik abiatuz nola junduen bere musika sortzen, eta marabillosua da. Eta gero... Silvia Pérez Cruz da jainkosa bat. Bai. Ez bairik gabe, da jainkosa bat. Bai. Bai, teknikarek ere ezko esaten du. Ezagutzen duzu. Da maravillosa. Baina gero daukagu Maria Pela ere dela maravillosa. Eta hau gaur esango dut, enperadorean errepikatuko du berriro. Baina Maria Pela pixkat hitz egiten ez jende hauetaz, en plan, ez, nik kontatzen dut nire barrukoa eta egia dena eta ezakiz zer, eta bea kontatzen du izan zula, garai bat kantautora total bere gitarrakin eta egiten zitula 8 minutuko kantak eta kontatzen zitula bere pena guztiak, eta esaten zuen, nik enun kanta bat egin behar, nik behar nuna zen terapia. Oso ongi dago, barrutik ateatzen zaizuna, eta egia dena, bino, barrutik atea izanak ez du esan nahi ona denik, bai? Eta esaten zuen, nik tortilla patata egiten dakit, bino, jende batek tortilla patata oso egiten du, eta ikasi behar du, eta moztu behar dira, eta jendeak entzun behar dizu, eta irisgarria izan behar du, ze igual hasten zea zure pedradeta hitz egiten, eta ez du beste inor gulertzen. Orduan, hemen dago ez, emperatrizaren eta emperadorearen energia beti balantza honetan, eta... Horrek, uste tarota daukala, aurreko saioan esan genuen ere bai ez, batak beste dauka, eta besteak batarik gabe ez dago orekatua, eske, nik esan duzu gauza, lo de, ez da, bere garaian, oso, bueno, nik pilaten zuten lo de, ematen diazu? Ezakit, ez. Entzuten asko lo de, egiazkoa da, ez? Sentitzen dezun hori edo. Como eso es, abesten tala esan zuen, como, que verdad tiene, ez zaten. Txirriatzen zian enbeste, horrek, es como, pero, nola verdad esaten. Horren dagoena da, lana interpretatzeko gaitasuna, ikasketa prozesu superluze bat, eta gira jende bate badaukala, como oso, genuinoki gaur-gaurkoz musika ulertzeko era hegemonikoa den hori erreproduzitzeko gaitasuna. Pero de ahí a, que verdad, ze egi daukazun, es como, izate erabat, utxal bihurtzen guztia, da, terriblea da, eta hori. Eta niretzako gaina, tarotadakan beste gauza oso interesgarri bada, bidai guztionetan eroak ikusten ditula guk bezala gauzak disoziatuta, bino tarotak esan duena da benetan hori gure ilusioa dela, eroak etzun ez maskulinitatetik eta ez feminitatetik sartu aurretik. Eta gure esperientzia honek, gure bizitzako esperientzia honek egiten duena da, batean ez, demouzian gauzak disoziatu behar izatea eta kajetan sartu behar izatea eta berez integratua daude eta nastua daude, ez? Ni daukat, ez idatzetemen taleno ezinen behiratzen zeiza esaten zeiz, nota bat idazten dezako. Esan nahi detena da, badgoa dela anedota bat, esan una mandrea ez, emperatrizaren energia bihurtzen denean zerbait mugago eta batzutan mingarria oso. Eta badu lagun bat, badabiena azken asteetan kezka handiarekin bizitzen ez, gertatzen ari dena Palestina eta Israelen, eta eramaten ari dena ultrainformazio pila bate jasoz bere buru egoera eta bere baitareko ez, egoera totala erabateko puntu kritiko batera, ez? Karo, jartzen dezunean pasioa eta guztiz informatzen zea gai baten inguruan eta bizizunean bihotzetikan, eta ez, nolaite esku hartu nahi zuz, erabat injusto ikusten duzu egoera bat, eramantzaitzake egoera horrek berak ez bali medezu jartzen inungo mugikan, egoera oso estresante eta egoera oso mingarri batetara. Eta, ostra, baita izan daiteke, erabat esatekoa, ostra, bale, karta honek dauka, bihotzetik egiten dian gauzak, ekintzak ez, nolaite bulkada natural bezala, ez, como oso expansibo izan daiteke, baina kontuz zeren ez bali medezu jartzen egitura txiki bat, eta ez bali medezu orden apur bat jartzen, honi eraman zaitzake, arrastak eraman zaitzake, eta beharrezkoa ditugu baitare,
mugak ez, lehen oitzite genuen ia irudi honetan ikusten denez, baso hau ez den beharrezkoa edo den polita edo den elementu bat ja guztiz borobila dena. Eta noski izan daitek, momentu askotan, baina kontun izan guk bertan bizi behar izateko bertugula hainbat eta hainbat egitura. Orduan, lehen esatezen nun gauza oso interesgarri bat, ziur nik itzengo duguna gehiago enperadorean beran, baina esaten zenun nola enperadorea ulertzen den begirada batzuetatik beti bortxazkoa izateko zentzu honetan, ez? Eta nik ulertzen da, eta como estatu bat beti da bortxa, baina aldi berean enperadorearen kartak berak baitare barne biltzen du orden bat izateren kontua. Gero ja gizarte bezala ikusi beharko dugu ze orden ematen digun, eta orden hori justua den edo ez. Baina ematen dio antolakuntza bat, eta ematen dio egitura txiki bat beharrezkoa bizializateko. Osa, gizakiok bizializateko. Ziurrenik hemen egan dagon, zai dagon, arran honek ez du beharko guk behar dagoen egitura. Izango ditu bere egitura propioak bere jendarten zagun, bere komunitate horretan ez. Eta inkluso landareak, eurak, baitare guk ulertzen ez dugun orden batean daude. Ez dagoen pensaturez dela kaos total bat naturare ez. Eta baitare igual enperatrizaren energia apur bat hori litzak ez dela. Ez ezagun pensatu eta Silvia Perez kutuzak esaten zentzu honetan, ez? Dela, como, aterantzen da guztia, ez? Como, borborka daukadan sorkuntza guztia batera, eta zuei ematen dizuet. Bueno, Silvia maitea, igual, zuk ere izango dezu hori egituratzeko formaren bat, eta ez da agia Maria Pilazek egin duen bezala terapera junez, edo bai, junez. Baina ziurne baitare, badago, azpian logika bat, zinak egituratxo bat eman dion, eta orduan borbor hori ez da, errepente, gauza era bat estraño eta ulergaiz bat, baizik eta zerbait, gu guztiok disfrutatu dezakeguna. Eta gaina Silvia Perez Cruz dela, konservatoriokoa, ditula ikasketa, oso, orduan, hor, metafora honekin jarraituta, claro, berari ja intuitibo ateatzen zaio, asko jaso dulako, eta asko ez ikasi dulako. Eta hor da, rollo, askotan igual jendia juten denian, berdin zait, ez? Ikastea dantzan zerkia ezakitzera, ez nire buru espresatu, bueno, ja, igual ikasi berrituzu, baldin bazoaz, deskonektatzera, biodan zeitea ezakitzer, osongi, bino nahi baldin baduzu, ezakin dola esan ez, oza, uste dut batzutan ikasi berdela, eta hor sartzen dira enperadorea, eta baita ere, bosgarrena, ja, eske, karta batzuk oie guztia sartzen dira, gero, behin gauza horiek izan da, hori jasota, bai, ez, enperatrizaren energia modu asko zer intuitiboa goatien eraman berduzu, badaude behar diren gauza batzuk, eta justo metafora horrekin jarraituta, eta enperadorearekin lotuta ez, batzutan ere, egoitzek esaten duna, baratz bat behar dugu, eta baratzean behar ditugu, nahi ditugun landareak, eta nahi ditugun belarrak, gauza kaltegarriak, edo behintzat baratzean kalte egingo digutenak, eta horretarako behar duguna da egitura bat, disiplina bat, eta bar. Horra adibidez, eske non pentsatzen ez da egiten permakultura. Usten dut, permakultura da baratzea egitea pixat gure, baratze egintza hegemonikotik como bezala. Ezakit. Bueno, uste baiz, bestela horrengo saioan kariko ze azkin nola uste baiz. Zada, nolaite ikuspegi bat zeinak egiten duen, baratze bat egin, hau da, gizakiok lurrak ematen duen horretik bizializateko ereintza bat, baina ereintza hori egiten du ez egitura baratze egintza hegemoniko eta bortxatzaile bateko logika jarraituz, baizik eta egiten du aziak banatuz eta haien arteko harremanak nola daite orekatzen saiatuz. Hau da, ikusten lehen batzu permakulturako zea bat, baratze bat ikusiko zu soro bat eola nahiko hierba joz bete da. Baina gero egitan emankorra den zerbait da. Eta gaina lagun batek egiten du eta da oso kuriosoa zeren zuk esprezu baratza batetikan egotea, hilarak egotea, makila askotar, eta ez dago, baina gero ematen du. Orduan da, beste paradigma bat, eta igual ziurrenek litzake baratze gintza motori litzake asko zeiago enperatrizaren baitan egindakoa, emperadorearen baitan egindakoa baino. Baina emperadorearen baditu, zipristina baditu? Hombre, claro, hazi hori nola baita heldu dira, egituraketa bat egon da. Baina esan dut, gehiago daukala, igual enperatrizaren energiatik, zeren ez dago orden bat zeinetan zukiten dituzu belartxar guztiak endu, baizik eta belartxar kontzeptua ere bai aldatu dago. Zeren ez da ulertzen lur horrek berez baditun belarrak txarra dianikan, zer ulertzen da txarra dela, zeren ez du hanbeste produzituko, zeren elikaiak enduko diotetan delakoa, ez? Bestera batea, eta orduan, igual baitare, lotuz azpian,
begira hola ohiko batetikan zerbait kaotiko ikusten degunean, ere bai, igual, enperatrizaren energia ematen duen hori, ulertzea baitaren enperatrizaren energiak badaukala sakonean orden txiki bat. Esan nahi, ze galdera da. Horrekatua dagoenean. Bai, horrekatua dagoenean, dena bezala, gu bezala ere bai. Esango nukenik, bat bihiru, aztia, Amadre Gorena eta emperatriza, bat bihiru honetan bukatu ziteken, agian, edo ez. Hori da, batzuk esaten dutena, eta hori da, igual, enperadorearekin garatuko dugunez, batzuk esaten dutena da, irutik aurrera ja, beste guztia sortzen dela, eta beharrezkoak edo behin eta berriro sortuko direnak egiten duguna eginda ere, beste gizarte berri batean, beste kultura desberdin batean, ez zer beti bata, bi eta hirua egongo dira. Besteak ja, ez dakigu. Claro, ez justo baina bestea da, justo gizartea. Bueno. Urrengoa gizartea, urrengoa militantzia, eske. Orduan, pixkat isteko, emperatriza laburtzeko, oso lotu da sexualitatearekin, plazerarekin, sexualitatea modu zabalean ulertuta. Sexualitatea izan daiteke zure amonari besarkada bat ematea, eta bere haragia sentitzea, eta bere ximurrak disfrutatzea, eta bere usaina usaitzea, eta bere azalaren taktua maitatzea. Eta zentzu horretatik, sexy izera horretatik, Ines Osinagaren karta datorkigu, uste dudala pixka piribiltzeko ideala dela. Saiatu arren ez dut gogoratzen, zenbat eskuk ikutu oten hauten. Saiatu arren ez dut gogoratzen, zenbat aldiz musu eman didaten. Zatozuna da etzan segin ere, kindantzan izkoxoak belarrira erzan. Jarraitu hor, poliki desio bat eta gorputz bi, zure zilborrean. Bapatean musu ematean, nire hankartean. Jolasean, izara artean, biok lokartu arte. Bueno, orain, ekarri guzu amets. Ametxek ekarri du. Ametxek, bueno, pentsatu dugu, ikustatuko lehizatzuekela, entzutea historiotxo bat tarot kartekin lotutako. Orduan, urrengo partetxoan amets, ja, bia libre, nahizuko zen kontatzeko. Tanekin goizizu parentesiak, esan dizut. Parentesiak, oso polita galitzen da. Noski baietz, irikita itxi. Ez, nik pentsatu dut gaina, osea, nik ja izango da, sekzio parte bat zela, ze, ja inaiz pentsatzen urrengo, osea, da izango da, gustatzen zaizkian ere izan, ez dakite referente bino, ez? Bai, interesgarriak iruditzen zaizkian emakumeak, ze ja inaiz pentsatzen urrengoan. Zen da urrengoa? Urrengoa, ez dut esango, oraindik aminen zuri esango dizut den. Erakusten nahi diana gitarra jotzen, nahola bere kantekin behin eta berriro. Hoi uste dut sartu ingo dut, ja naho pixkat lotxa ematen dit, onartu behar dut, eta rabia ematen dit, rabia ematen dit lotxa eman behar izatea, eta honek asko esaten du. Asko esaten du. Eta hitze ingo dut. Sakon eta luze honen inguruan. Ekarriko balima ez du hau, mesez, salse guztiekin ekarri. Osea, ez ekarri nahi gustatu, bai, salse, eta nik ingo iztuan ja galdera, como, eta hau, guakefo, hola, Bai, gaina, bueno. Bueno, urrengo personaia Pamela Colman Smith, eta bai, segi. Bai, eta edo Pixie, vamos. Eta bere izan zen Rider White barajan aztako pertsonaia nagusia. Bai. Hau da, Rider White esaten dugu, baina Rider White Smith aipatu behar da. Zeren Pamela Colman Smithek berak egin zituen marrazkiak. Rider, Whiteen testuak oinarri hartuz. Eta hortik sortzen da tarota. Nik ez da sortzen tarota. Ez, sortzen da gaur egun nagusien den tarota. Bale, hoi bai. Duela gutxi tarotaren enten existitzen. 20. mendetik aurrako tarot nagusia esan nahi. Nik entzunion lenguan tipa bat eta gustatu zitzaidan asko, gaur egun badirudi aidela pixkanaka hobesten deitzea White Smith baraja, ze Rider
da bakarrikan editoriala. Eta imaginatu, 20. mendean garrantzi gehiago eman zitzaion senyoroari eta editorialari Pamela Colman Smithen lanari baino. Diela, irudi guztiak zerbaitengatik baldin bada famatua. Hau denak, ikusten zauten entzat, hau dena dia. Berak eman zion, bizitasuna, koloria, simbolismoa. Eta hauek aparte arkano txikietan egin zuen iraultza handiena. Sartuko naiz lehenengo tarotean, eta gerengo dut bere biografiaren deskribapena, da tipa oso emperatriz bat, disfrutatuzuna bere bizitza. Disfrutona totala zen bera. Garai batean, pues, etzela hain erresa. Eta igual bai, igual engainatu bat justere bai. Zer garai horiek igual ere interesgarria zian. Kontua da. Segi, bai. Hemen, daukagu, garaira arte, gaude 20. mende hasieran, 1910 uste dut atea zela, ez? 8 bai, hortikan, bai. Bueno, inguru horretan atea zen Whitesmith baraja, eta kontua da ordura arte genekoela Marsella baraja. Eta Rider White tipo hau zen garaiko tipo esoteriko oso garrantzitsu bat, esoteriko nola ditzen zaie? Bueno, berdin da. Kontua da, ordura arte, Marsella barajak zeukala asko erdiaroko simbolismotik eta hartzen zuen, eta batez ere ez, Italian sortu zen, edo dakigu lehen aldiz ez, ikusi dugula tarota, eta horko sanaietatik eta simbolismotik hartzen du asko Marsella barajak. Orduan, tarot honekin, Whitesmithekin gertatuko dena da beste esanai ez, esoterismoko zirkulotan eta mugitzen ziren beste esanai batzuk hartuko ditura eta gauza askotan aldaketa oso potentea izango dela, ez? Kontua da, tipuak barajaiteko, kontratatu zula Pamela Smith, Pixie, eta eskatu zion irudiak egitea. Orduan, arkano nagusitan, bai da egia ez, kolorea eman ziola, beste bizitasun bat eman ziola, baina batez ere aldaketa nagusia dago. Bilatzen zaitu monaz da ikusten. Gogoratu arkano txikitan, esan genula bere momentuan, Marsellako barajak bakarrikan ditu, Gasteizen egiten den Fournier barajak bezala. Euskal barajak bezala. Hoi da, Euskal barajak bezala, bastoiak, kopak, baina ez zeukan inungo irudi animaturik ez, ez zuen pertsonaiak, ez zuen historia bat. Eta lehen aldiz, baraja honetan, ditugu pertsonaiak eta kontatzen dira eszena desberdinak. Zer gertatzen da, hau, Pamela Smithek intzula bere kontuz, osea, berari iruditu zitzaiolako eta bere alutik erabakizuelako horrela egingo zuela. Eta imaginatu ze haundinaikeri eta ze prepotentzia zeukan Riderrek zoratu Whitek, ziola ez da kasurik egin berak egin zuen lan guztiari, eta badirudi garaiko Whitesmith barajan Whitek egin zuen gidatxoan esanaiak batzutan berak idatzitakoak arkano txikien inguruan eta gero karta ikusita irudiak berak esaten zunak ez zeukan bat ere zentzurik. Eta hain zuzen ere, Whitesmith baraja eginda oso famatua arkano txikietan historia kontatzen direlako, eta orduan aldatzen dugulako baraja batek daukan modu oso esan genuen trenbideko bideak bezala, eta modu oso primarioa bezala, edo primitiboa bezala, primarioa gehiago beto ez, hau izango litzatek ez da oso ongi ikusten, bino, hau da Marsellako baraja. Eta ikusten zute, adibidez, palo batzuk egiten dituzte zirkulo batzuk, beste batzuk egiten dituzte sareak bezala, eta horrek egiten dira egitura desberdina bezala, ez, geometrikoak, eta Whitesmith barajak egiten dituna da ipuina kontatu, eta kartak lotzen dira 3 dimentsioetan bezala, eta beste mugimendu batzu dituzte, begiratzen dira elkarren artean pertsonaiak, nola kontatzen den oso desberdina da. Eta horrengatik bihurtu zen horren famatu eta horren beste zabaldu da, gaur egun gehien erabiltzen den baraja edo eskola, ez, izan arte. Eta Pamela Colman Smithi duela gutxi aitortu zaio ez, bere izena, eta orain hasi gara aldatzen izena eta deitzen Whitesmith. Baina duela gutxi arte zen Rider White, eta de hecho guri askotan ere atetzen zaigu Rider White horrela deitu izan zaiolako orain arte. Horrela Whitesmith. Ahi barkatu, tarot fiable ez. Propaganda gratuita, osea. Barkatu. Hemen dituzue, adibidez, hemen da urreak, kopak, ezpatak, dia denak ordenean, daude zenbakika bat, 2, 3, eta ikusten duzuen bezala denak historia bat jarraitzen dute, ez? Gure dakazue txispazoa asarena, eta hori da pinak apuntik joazte geisten beraka, ez? Hau da nire karta ez favoritoena.
Bai. Esango ez desde ja. Iritsiko gara. Bai, itzango dugu hortan. Hortaz, eta beste daiko azte historik kontatzen, ez? Bai. Kontua dela, ematen duela pelikula bateko argazki bat, eta zerbait kontatu nahi dizu. Kalo, kontuan izan gara honetan, garramende hasieran, baita ere, irudiak etzako gaur egun daukan pisua, eta orduan baita ere apaten irudiz laguntze honek laguntzen zuela baita ere interpretatzen bastante ez. Lehen hori hau zen hitzez eta barba, orduan batean hartzen da irudiak eta errazten du desente. Bai. Eta honetaz aparte zergatik da guretzako oso pertsonaia supertxiboa eta interesgarria Pamela Smith, eta zergatik ez dakigu hainbeste bere inguruan, ziurrenik mundu guztu honekin guztiarekin lotuta dagolako. Izango balitzake beste militante mota bat, edo testu oso mardulak idatzik izan balitu, ziurrenik beste estatus bat izango luken, edo gehiago goratuko gineteke. Bai. Kontua da, Pamela Smith garaio horretan, Londres, Inglaterra inguru horretan bizi zela, jaio zen 1878ko otsailaren 16an, eta... Zer diturteak hor? Josebak egite ditu. Vale. Joseba Zorionak. Vale, pentsatzen erazten zen Londratik. Ez. Jaukan dituzu. Zuko eta zeia. Bai, esken gaina, oida. Bueno, berdin da. Teteneras ez. Orduan, da tipa bat, antzerki gintzan ibili zen pila bat, zeakin, Bram Stokerekin zen, jende oso famatuakin ibili zen inguru garai horretan, zirkulotan, antzerkian, artista margolan lanetan eta barretan, eta oso mundu garai horretan oso irikia zen mundu bat, eta naiz eta oso irikia izan, hala ere, etzen gaur egun zenakoa bezala, ez. Eta hor, bizitza oso atipiko bat eraman zuen nolabait esateko alde batetik, eta oso garrantzitsua da, bere bizitza guztian etzen inorrekin ezkondu, eta ez da, hau, gehien interesatzen zegoen datua, baizik eta ez zuela inoiz, ez dakigu inoiz behintzat gizonik izan zuenik. Bai dakiguna da, emakume askorekin, beste emakume bakar batekin, alegia partekatu izan zuela etxea bere bizitzako momentu desberdinetan, eta bere azken urteak emakume batekin bizi izan zenez, bietako bat hilarte, eta... Nora Lakeekin. Oida, besan berriro izena? Nora Lake. Nora Lakeekin, eta oso harreman hurbila izan zuten, eta Nora Lake zen garaiko aktore bat publikoki lesbiana bezala, azaltzen zena. Orduan, argita garbi, Pamela Smith, boiera zen. Kontua da, historiagilek esaten digutela behin eta berriro ez daudela frogak, eta ez dula esan nahizu emakume batekin bizitzeak lesbiana izan behar duzun, bat, sartzen zaila kriston erlatibotasuna horrelako gauzekin flipantea dela. Behin saio bat soilik historialari zipotudo eta fastistez hitz egiteko. Osea, da increíble, ze petatua dago mundua historialari ez, esaten, baina naber, ezin dugu esan zielea gehiak eta lesbianak eta transa, porque garai hortan kontzeptu, kesi. Esaten gabitzena dena ziela heteroak, denbora guztian, behin eta berriro, izaten daunen baitare, osea, jarretzen da hitz egiten kobazulatako garaiez, eta jarretzen da hitz egiten emakume gatzen zela kobazulu zaitzen, eta gizonak guten zela, izara, reinas, baleia, osea, daude induzketa asko zeinetan topatutu zen Europan zehar gorputz batzuk ulertzen diela eta gaina baloren gatik dena femenino de emakume moduan ulertzen ziela gara hortan eta abenturerak zirenak, hau da, igual, de repente gorputz bat bere jaiolekutik ala 1000 kilometrotara eta orduan, errelatu hori ja ez dugu sinisten, ez azkazpuen frogak, orduan ez da esango degula nahi deguna, baizik eta historia errebisatu daitekela begira honetatik, eta hori adibidez berriz ere aipatuz brujeria kontrakultura gehin ikusten da, berrebisatu daitezkela historia guztia bai persona buena eta esan bai ez bazituzela beste erabateko harremanak etzienak heterorauan barruan sartzen. Garaiko heterorauan barruan sartzen. Eta gertatzen dena askotan, gertatzen baldin bada, ja bino garai horretan sexualitatea ezin da ulertu, ez dakit zer. Heterosexualitatea bai ulertzen dugu garai horretan, baina homosexualitatea edo genero beste gaur egun ez lehitu zaizun beste genero batekin identifikatzea edo bizitzea, hori oso relatiboa da, ze balio horiek, ez dakit zer, eta azkenean honek egiten duna da desitxuratu historian zer gertatu den. Eta naiz eta izango bagenun idatzi bat jartzen duna Pamela Smith boiera zen, orduan esango zuten historialariek, bai, hori egin zuten Pamela iraintzeko, zegara jorretan, ez zegoen ongi ikusia boiera izatea, eta orduan... Lotxaka bekeria, hutsa. Noski gauzaiek ez daudela jasota, ze gure historia beti ezabatua izan da, eta bukatzen dena desagertzen horrek ez du esan nahi. Egonez deanik, beti, leku guzitan. Eta kontua da, Pamela Smith boiera zera, punto.
abesti bat eta goaz, aio. Ez, bino, niretzako oso interesgarria da, izan zelako tipa bat, intzula naizuna. Eta izan zela gaina tipa bat, jakin izan zuna, mugitu zen momentoki batetik bestera bizializateko naizun bezala. Etzen dirudun familia batetik etorri. Egia da hemen badirudin ikasiran pentsatzen zela emakume arrazializatu bat, Jamaika gurasoren bat Jamaikakoa zela eta hola. Eta gero pixka gehiago sakonean begiratzen, badirudi, hau da pixka pikareska, garaian ulertu behar da, berak hartu zula Jamaikako descendentziaren mitoa nolabait esateko, pixkat saltzeko bere burua, en plan misteriotsu ez dakit zer, exotizatzeko bere burua pixkat. Hau, eza, baina, bueno, berak hori erabilizun, eta badirudi bai izan zela, garai batean, txikitan ez bana oker, Jamaikan bizi izan zela, baina ez zeukan descendentziarik Jamaik, bere gurasoak ez ziren jamaikarrak. Hori da, eta gero beste bat borroka izan zitula ere bizitzan zehar, sufragisten aldeko izan zela, de hecho emakumeen bozaren aldekoa izan zen. Bai. Ez barkatu, bai. En plan, era bat, burua ja toki guztiara. Bai. Eta gero, baitaria betuko du, katolikoa bihurtu zela. Baina, bihurtu zen katolikoa. Baten esan zuen, ez dela esoterismo, no? Fuera bromas, esan zuen divertigarria zelako intzula. Osea, es como, intzun pixa por las risas. Osea, oso interesante. Troll bat zen, garaiko. Desmaz, bira zan, resumo batuko, lehenengo, tarotista aparte de marrazilata guzti hori, lehenengo trola, eta gaur egingo dinamiketan baita ere itzendaria. Santzun esto por las risas. Eta ni oso dados, baita ere katolikoa itena por las risas. Igual aspertuatzen desantzun, mira, igual da jende piat que le está dando a esto, panemi sartuko naiz, pues yo sé, parra batzuk iteko eta igual ongi pasatzeko. Eta igual baita ere horrek eragusten digu bera ze psikologia zeukan, eta baita ere como zeorian funtzionatzen zuen forman. Eta entzun ez bate, harrera etxe bate katolikoen zatolako zerbait. Letzen nabil hemen, inglesez nabil letzen, tan ez oso letzen inglesez orduan, horako ez ere jartzen du, bai. Baina, bueno, honekin baita ere fantasia irutzen zaite, egotea emakume bat, pues hori, holako bizitza izan da ero, de repente egotea jende oso ez garaiko ideia, religio nagusiarekin, bat atorren jende honekin lan egiten, eta ziur naiz, bati baina hori burua estandariziela. Seguro. Eta ez, ekintza zuen daitezula. Aio dena fikzioa, pero bueno, ez da, lasio batako du. Vale, ez zaigu denbora asko batzen, gaurko saia bukatzeko. Orduan, ametsa ez dakit, gaurko enperatezaren kartaren energia ja hartu dezun, edo erendikan behar dezun etxera joan, eta sofanetzan berreskuratzeko. Enperatrizaren bai da pixkat ezain ja beste plazer bat. Bino, uste dut ala ere, sofa behar dudala. Zure txeko sofa behar? Banago, edo bestela bintzaten bota lurrian edo mai gainean. Behar dut sentitu nire sofaren, nire gorputza nire sofarekin kontaktuan. Ulertzen dizut horren ondo, utziko zaitu dela etxera juten. Ja, badela. Agur. Hortaz, azkenengo abestiarekin utziko zaituztegu, eta gubak izu, bi aste barur arte. Hoixe, nahi baduzue, jarraitu sare sozial digitaletan. Ametxu goratu zentzu diagure sare sozialak. Alde erantziz, dena jarraian, eta bi erekin oski alde erantziz Instagramen, YouTubeen alde erantziz kanala, eta beste hainbat saretan. YouTubeen ere bai alde erantziz. Eta iVoxen, eta Spotify. Eta gero, gonbiatu nahi zaituztegu bialtzea nahi zanez gero, ikusten dituzunean gure saioak eta entzuten dituzunean eta bialtzeko audiotxoak. Zegu baita hasi gaitezke sartzen zuen audioak nahi zanez gero, eta bueno, gustatzen baldin bazazkigu. Anekdota kontatzen. Anekdota kontatzen, zer emandak zuen karta horrekin, zerbait pasa izan zaizuen energia horren bueltan egonda, zuen nola ulertzen dezuen guk azalde dugun karta honen energia. Izan horretak interesgarria baitare, somatzen astea, gure saioan ere bai, gu kanpoan somatzen gabiltzan tarotaren aldeko baino tarotaren inguruko mugimendutxo guztia. Hortaz, gonbidapen hemen, eta horrelatzeko zaituztegu. Horrelatzeko zaituztegu. Horrengo bi aste barrura arte. Aio. Agur. Visitar puertos perdidos sin amarrarse, pero se me escapó una cuerdecita a tu bote, que ojalá rebote, que ojalá rebote. Tú que tanto quisiste mis amaneceres, poblar sierras desiertas con tus ropajes.
besos en cada herida. Pusiste algo acolchado en todas las esquinas, de esas que me cuidan, de esas que me cuidan. Haz que vuelen aves sin cesar en tus lunas llenas, que mi voz no deje de cantar mil noches enteras, que mi cuerpo vierte hacia tu vientre una corriente de vida plena que tú ya esperas. Haz que vuelen aves sin cesar en tus lunas llenas, que mi voz no deje de cantar mil noches enteras, que mi cuerpo vierte hacia tu vientre una corriente de vida plena que tú ya esperas, que siempre esperas. Y volar y lograr refugio en la soledad, y brillar y bailar sin complejos, sin piedad. Y volar y lograr, y volar y lograr, y volar y lograr, y volar y lograr, y volar y Ceci n'est pas une expédition automobile.